Bueno, nik esango nuke modu batean baietz, bai? Iruñara iritsi ginen, ekainaren 22ko batzar horretara iritsi ginen, prozesu intensotik, 6 hilabeteko prozesu intenso baten emaitza izan zen Iruñakoa. Iruñan aipatu genuen indartsu eta pozik ginela, eta nik uste dut hori nabari zala, gainera momentu hartan. Aktibazio prozesu bat ere izan zen, 6 hilabeteko eztabaida prozesu hori, ikastolen komunitatearen aktibazio prozesu bat izan zen, eta nik uste dut aktibazio hori eman zala, eta orain ikasturte berriari ekin diogula, handik jaso genuen indar eta ilusio horrekin, eta horri eutxita, eta han aipatu genuen, eta hango leloa zen biharko ikastolak, biharko Euskal Herria eraikitzeko, nik uste dut, ari garela, egon gara eraikitzen, orain ere ari garela eraikitzen, eta jarraituko dugula eraikitzen, eta ikastolek badaukatela, grina hori, etorkizunari aurre egiteko, eta proiektu berriekin hasteko, eta egitasmo berriak martxan jartzeko. Bai, eta seguramente, nik uste dut indar hori sentitzen dugula eta badagola, baina hala ere indar hori elikatzen jarraitu behar dugula eta horretorriko da gure erronka ikasturte honetan, han pilatutako indarra ilusio aura elikatzen jarraitu bizirik mantentzeko. Egia da, mandatu bat jaso genula, batzarrean bertan, Iruñatik atera ginen ja egiteko batzuekin, eta orain hori planifikatu eta ordenatzeko momentua da, eta lan horrekin hasia gara, bai, Artezkaritza Kontseiluan eta zuzendaritzan. Bai, momentuz orain arte egindako lana izan da, hartutako erabaki guztiak bildu, txostenetan idatzita daude, baina horren bilketa lan bat egin, ordenatu, badaudelako erabakiak eremu bati baino gehiagori eragiten diotenak, eta momentuz lantzen ari garena da, eta hilabete honetan errematatuko dugula uste dugu, erabaki horren denboralizazioa landu 5 urte hauetan, noiz ekingo diogun hortaiko erabaki bakoitza garatzeari. Eta, behin hasierako zirriborroa eginda etorriko da, ikastolekin, partekatu, aberaztu, zuzendu, eta, nik uste dut, azaroa bukaera abendurako, aukiko dugula, datozen 5 urterako plana eginda. Bai, eta egunerokoari aurre egin beharra bada erronka bate, erabaki potoloak hartu genituen 7. batzarrean, eta horrek gure egunerokoan txertatu behar ditugu, baina beste alde batetik talde handia izan da, lanak banatzeko aukera ere badaukagu, eta 7. batzarrean hartutako erabaki horrek gauzatzea ere taldean egin beharko dugu, ikastolen implikazioarekin, ikastolen mugimenduko jendearen implikazioarekin, eta hori ere egituratu egin beharko dugu. Eta ikastolen elkarteari badagokio ere pixka bat ipar hori markatzea, ikastolei, hau da, eta aterki lanak egitea, aterki lanak, begirada, goiko begirada hori, begirada zabalago bat, egia da ikastolak egunerokoan murgilduta daudela, eta horrek agunek esan du bezala, zaildu egiten du, beste begirada bat, baina gu pixka bat horretarako ere bagaude, horretan laguntzeko eta beraiekin batera lan hori egiteko. Bai, hori da oraingo egiteko bat. Egia da 5 urterako plan bat garatuko dugula, hurrengo batzarra 5 urte barru egiteko aurreikuspena daukagulako, baina guk hasieratik ikusmira eta etorkizuneko ikastolak irudikatzen genituenean 10 urteko iparra jartzen genuela, orduan egongo dira lanlerro batzuk lantzen hasiko garenak 5 urte hauetan, baina ez direnak hemen bukatuko, ipar luzekuak eta arnaz luzekuak direlako, beste batzuk zehatzagoak dira eta hasi eta bukatu egingo ditugu, eta bada, gure buruari jarri diogun beste erronka bat, epeak jarri, epeak zaindu eta epeak betetzearena.
eta horre saiakera garrantzitsua egingo dugu. Bueno, egia da, ez, kristalezko bolaik ez daukagula eta zaila dela irudikatzea, baina hor ditugun mandatuekin nik uste dut iparra nahiko garbi daukagula, orduan ikastolen mugimendu sendoago bat, kohesionatua, eta herri honek eta mugimendu bezala ditugun erronkei aurre egiteko gaitasuna izango duena, ez? Eta burujabea izango dana eta bere proiektua elikatzeko gai izango dana. Horretaz gain, hezkuntza sistemari, jendarteari, ekarpen bat egiten jarraituko duena, eta gure baliabide propio horiekin eta gainontzeko eragileekin partekatutako proiektu bat izan dadila. Bueno, alde batetik badago iaztik eskuartean daukagun hezkuntza marko orokorraren gelaratzea, iaz plazaratu eta horren inguruan hausnartu genuen eta aurtengo ikasturteko erronka izango litzateke hori geletara eramatea. Beste alde batetik eta asko kezkatzen gaituen gaia dalako bada gure ikasleen euskara maila, euskararen erabilera eta euskal kulturaren ezagutza. Eta hiru eremu horietan ikastoletan jauzi bat ematea litzateke beste helburu bat, eta niri hola burura etortzen zaidan hirugarrena izango litzateke Euskal Herrian bizi diren familia guztientzat eta hala nahi dutenentzat, baina bereziki egoera zaurgarrian daudenentzat, ikastolak aukera erreal bat izatea. Aukera erreal bat ezagutzen dugulako elkar, aukera erreal bat ez dagoelako arazo ekonomikorik gurera etortzeko, aukera erreal bat ikasle horiek euskaldundu nahi dutelako eta guk euskaldunduko ditugulako, eta hor badaukagu ikasturtenetan lantzeko bide bat aukera hori erreal bihurtzeko. Gehiago egongo dira. Bai, beste bat izan daiteke eta erakunditzearen ikuspegitik, nazio izaera horri, bultzada bat ematea, egitasmo berriak martxan jarriz eta nazio begirada hori uztartuta. Hor badaukagu erronka, lortu dugu prozesuan Euskal Herriko ikastola denak inplikatzea, oraingoa zen hori behar bezala artikulatzea. Bestetik aipatuko nuke ere bai, ikastola eredua indartu beharra edo, esan bezala prozesu honek erakutsi digu ikastola eredua biziri dagoela, ikastolak biziri daudela eta oraindik indarrean dagoen eredu badala eta badaukala etorkizuna, eta naizta guk ere gure hutsuneak baditugun eta gizartearen isla garen heinean, baditugu gure ajeak ere eredu horretan eta gure ezaugarriak baditugu, baina hortan sakondu eta indartu behar ditugu, baina hori eta lehen aipatu dudan bezala, biharko ikastolak biharko Euskal Herria eraikitzeko hori dena eta aipatu ditugun erronka hauek denak ezin ditugu bakarrik ikastolek egin. Oso erronka potoloak ditugu eskuartean eta herri bezala erantzun behar diogu erronka hauei eta horretarako behar ditugu gainontzeko eragileekin partekatzeak, hausnarketak egitea eta aliantzak bilatu eta gu horretan jardungo gea ere bai ikasturte honetan, gainontzeko hezkuntza eragile, euskalgintza, kultur eragile eta dena delako.